Gaur nahiko programaren barruan, ba, beste pauso bat ematera goaz, 2017 eta 2019 urteen bitartean, beste 36 ikastetze izango ditugu nahiko programaren barruan. 249 irakaslek parte hartuko duzue, eta ia 4200 ikaslerekin landuko duzue programa. Hau da, eragin handia eta erantzungizun handia izango duzue berdintasuna edatzen. Programan parte hartuko duzuen ikastetzek, konpromiso bat hartzen duzue berdintasunarekin eta berdintasuna edatzeko lanarekin. Eta esan behar dut, ba, nahiko programa exigentea dela, asko dakizuen bezala, denbora eskatzen dauela, bi ikasturte direla, formazioa eskaintzen diela irakaslei, implikazioa eskatzen dauela. Baina ikastetzetara joan da, ba, esan dezakegu, implikazioa eskatu bai eskatzen dauela, baina lortutako emaitzak ere oso onak direla. Eta hori, urtero egiten direzen ebaluazioetan, ba, ikusten dugu. Beraz, oso emaitza onak lortzen dira programarekin.